Gizarte emozionala zaintzeko gune garrantzitsu bihurtu dira, gero eta ikastetxe gehiago eskaintzen diote denbora ikasleekin hitz egiteari, nola sentitzen diren ikusteko, emozioak lantzeko eta zerbait oker badoa antzeman alizateko. Horretarako hainbat programa dituzte martxan. Oso garrantzitsua da, hala esan digute, etxetik eskolarako transizioa egitea eta konfiantza gune bat sortzea. Azkenean, osasun mentala eskolatik zaintzen hastea da. Hainbat ikastetxetan egon gara, euren esperientziak gertutik ezagutzen. Begiz ekitzi. Ongizate emozionala txikitatik zaindu beharra dago. Uraren freskotasuna sentitzen dozue. Energiaz beteta heldu dira Lauaxeta ikastolako aurrezkuntzako umeak gelara. Meditazioaren bidez lasaitzen erakusten die Janirek. Ikusten dugu zelan askotan behar deurien energia hori kudeatu modu baten, eta oso ondo etorten jakie lasaitzeko pizkatzo bat. Ikastola honetan ongizate emozionala derrigorrezko ikasgaia da DBH-ko lehenengo kurtsoan. Zuen pentsamendutan. Ze mota dago pentsamenduak izan dira? Alor horretan, bai, detekzio bat egiten da, daina zu, azaleratu da, bere sentimenduak adirazi dau, bere emozioak adirazi dauz, eta honek merezi dau, lanketa ekstra bat modukoa.